Kaixo, Carmen Jaio naiz idazlea eta gaur Antonio Casado Darotxa idazlea elkarrizketatzeko edo berarekin hitz egiteko aukera izango dut. Kaixo, Antonio? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Garai arraro hauetan, baina ezin kexatu bai. Guztiz arraroak hori ez dago, filosofo batentzat, honako egoera bat, edo norentzat, ez da? Bai, baina behar bada guretzat izan da, ez dakit, mundua behar pentsatzeko aitzakia eta egia esan gaia ez da falta, ez da? Nork esango zuen duela urte bete, ez da? Hemen egongo ginen honela. Eta, bai, akademian edo munduan beharrazkoak badira filosofoak, orain da probatzeko unea, ez da? Bai. Nola, bide batez, nola bizi izan duzu konfinamendua, edo ze bizipen izan dituzu? Edo ze pentsaz? Bai, irakurri gutxi, literatura idatzi apenas. Unibertsitatean lan egiten dut eta unibertsitaterako izan da lurrikara bat. Bir planteatu behar izan dugu unibertsitatean modu askotan, bir sortu ia. Eta horrez gain, etxean egon, elkar zaindu, gogorra izan da, denontzat bezala, suposatzen dut. Denok ditugu irakaspenak, ez da? Denok ikasi dugu zerbait. Hori da, bai, eta noizean behin, epifania batzuk, ez da? Eta zoriontasun une batzuk ere ez dira falta. Hori da, paradoxa. Bai, zenbat eta zenbat pertsonari entzun diot, hain justu esaten, gainera lehen hilabete hori, ez? Nola gozatu duten, ez? Nola agian arinegi edo azkarregi bizi gara, harremanak ere familiarekin, ingurukoekin, askotan oso azalekoak izaten dira. Izan da aukera bat ere. Bai, eta konektatzeko agian baztertuta edo ahaztuta genituen gauzekin konektatzeko aukera. Asko maite dudan poeta batek esan zuen, Billy Collinsek, pandemia honek poesiaren abiaduran jarri gaitula. Eta egia da, mundu hiperazeleratu honetan zaila da inertziatik ateratzen, ez da? Eta honek atera gaitu bai. Poeta zara, filosofoa zara, ze sentitzen zara gehiago filosofian aditua den poeta edo poesia idazten duen filosofo bat, ez dakit? Bueno, biak dira hitz arriskutsuak, ez da? Zaila da publikoan poeta bezala nork bere burua aurkeztea, ez da? Poesia zalea naiz, poesia irakurtzen dut, irakurtzeak idaztera eraman ninduen, eta filosofoa ofizioz eta akademian honela dihardut. Nire ustez nik defendatzen dut, aldarrikatzen dut poeta txarra izateko eskubidea, filosofo txarra, denok ezin gara Heidegger izan, denok ezin gara Anna Akhmatova izan, eta agian ez dugu izan nahi, ez da? Orduan, bi paper horiek, argi daukat futbolaria ez naizela, adibidez, eta normalean filosofia gehiago lotzen dut lanbidearekin, ikasketekin, unibertsitatearekin, eta poesia aisialderekin, eta jendearekin egoteko momentuekin, ez da? Bitxia da, batzuetan poesia gauza bakartia dela uste dute batzuek, baina niretzat beti izan da kontrakoa. Beti izan da jendearekin egoteko modu bat. Eta zer daukate komunean edo idazten duzunean zer ematen dizu filosofiak poesia idazterako orduan? Han iritzi kontrajarriak daude adituen artean. Filosofo batzuentzat poesia dago beste antipodetan, ez da? Nik berriz, Marina Garcesekin bat egiten dut, eta niretzat bere onenian filosofia poiesis da, sortzailea da, mundu berriak ikustarazten dizkigu, eta bere onenian ere poesiak egiara, edo egia batzuetara hurbiltzen gaitu, edo ikustarazten dizkigu, ezta?
Bietan hizkuntza lengoaia da gure gaia nagusia eta esperientzia eta zer den mundu honetan gizon emakumeak, gizakiak bizirik egotea. Beraz, sakonean niretzat ez dago mugarik. Naiz eta gero, ariketan, generoetan edo jardunean bereizi, ezta. Filosofia bada neurri handi batean galdera, ez? Beti galderak buruan edukitzea, horrela ulertzen dut nik bintzat. Idaztean, nola idazten duzu? Hau da, galderak buruan, erantzunak buruan, hau da, idazteko prozesu horretan, bertan bilatzen dituzu erantzunak, ez dakit, ze jarrerarekin jartzen zara idaztera? Filosofian galdera da abia puntua eta behar bada emaitza, galdera hobeak, galdera hobeen bila gabiltza. Poesian, ni mugiarazten ninduena da gehiago beste pertsona batekin konektatzea. Bai, irakurtzen dudanean, nahi dut pertsona honen ikuspuntutik mundua nola den jakitea, bai idaztean ere, bai, nahi dut nire esperientzia hau nolabait partekatzea, ezta? Beraz, konexioa da bilatzen dudana poesian. Konturatu naiz, hasiera batean Xabier Mendiguren eduki dugu aurretik elkarrizketatzaile eta berak galdera bat utzi dizu. Ahaztu zait hasieran galdetzea. Berak galdetu nahi dizu, esan du euskaldun berria zarela, eta garai baten mintzat kanpotik begiratu duzula euskal kultura, ez? Eta galdera da, zer aportatu dizun nolabait euskal kulturaren deskubrimenduak zuri, ez? Galdera hona da, ze gainera poesian, nik idazten nuen poesia euskara ikasi aurretik, naiz eta hemen jaioa izan, 30 urte arte ez nintzen benetan serio jarri, hainbat arrazoiengatik euskara ikasten, eta orduan niretzat izan da, ez dakit, ikasketa berantiarra. Baina euskara ikasteak eta poesia irakurtzeak eta euskal literatura irakurtzeak eman dit poza, plazerra, eta oso irakurle hedonista naiz. Liburu batek ez banau asetzen, ez badit ezer esaten, bota egiten dut, ze zorionez, euskal literaturan badago zertan aukeratu. Orduan, eta oso gertu neukan mundu bat. Islandia baino gertuagoa den mundu eder bat, ezta? Bestalde, hizkuntzarekiko gertutasun bat. Ze azken finean, niretzat poesiak duen gauza bat prosak ere daukana, baina ez hain nabarmen, ez da, hizkuntzari erreparatzen diola eta hizkuntza objektu bezala. Eta hizkuntzaren edertasunean, soinuan, fisikotasunean, materialtasunean, indarra edo begia jartzen duela, ez da. Orduan, euskara ikasten ari nintzela, poesiak lagundu zidan hizkuntzaren muinean, hizkuntza bere ederrenean salto egitean, ez da. Hau da, Suetena poema Antonio Casado Darrotxarena. Badaude beti han egon diren gauzak, katedral gotiko baten espazio jaurtiketa bezalakoak. Badaude jin eta joan egiten direnak, txirristarik gabe airean, txirrista egiten duten enarak bezalakoak. Badaude ere betirako ziruditen gauzak, bat-batean desagertzen direnak, arrastorik utzi gabe. Ez bada gure harridura, gure buruari galdetzen diogula, nola bizi izan gintezkeen modu horretan. Poema hau da Antonio Casado Darrotxaren lehenengo liburuko hasiera partekoa eta gogoratzen dut irakurri nuenean ze inpresio egin zidan tituloko hitz bakar hori nola doan gero zabaltzen poeman eta bukaera eder horretara iristen, nola bizi izan gintezkeen modu horretara, Suetena nola bizi izan gintezkeen modu horretara. Lerro zuzen horrek inpresio handia egin zidan, besteak beste oso gardena delako poema, eta oso zehatza delako erabiltzen duen. Eta uste dut,
Antonioren poesia guztia zeharkatzen duen konstante bat dela zehaztasun eta gardentasun hori. Eta pixka bat ni gelditzen naiz begira, hola, Balearetako itsasoko urari begira gelditzen garen bezala Jose Gardena, ez? Enbidia handia piztu zidan lehenengo poema honek, eta gerora jarraitu dute irakurtzen bere hurrengo liburuak, eta enbidia bera sentitzen, eta uste dut, poeta bat aurkezterakoan beti egiten dela poesiari buruzko halako gogoeta bat, eta Antonioren kasuan bere obra guztia kontuan hartuta uste dute bere testuek pizten duten gogoeta edo irakaspena dela poeta bat sekula ez dagoela bakarrik. Oso garai neoerromantikoak bizi ditugu eta badirudi poesia dela gauza bat sentimenduarekin, bakardadearekin eta inspirazioarekin lotuta dagoena. Eta aldiz, Antonioren poesiak irakasten digu poesia zerbait bada nagusiki dela langintza. Eta langintza bat den neurrian dela ekintza kolektibo bat. Poesia idazterakoan poeta elkarrizketan dagoelako poesia idatzi duen eta idatziko duen jende guztiarekin, ez? Langintza bat den neurrian, teknika bat den neurrian, hor metatuta badagoela esperientzia bat, badagoela giza zama bat. Eta uste dute Antoniok langintzatasun hori oso eder kontatzen duela bere poemetan, eta ni neu askotan erakartzen nagoela behin eta berriz bere testu garden, zehatz eta autokontziente horietara itzultzeko. Eta euskaraz idazteak ze ematen dizu beste hizkuntza batean edo gazteleraz edo idaztearekin konparatuta ze... Euskal komunitatearekin harremanetan sartzeko aukera eta zorionez euskal literatura edo euskal sistema literarioak, euskal kultura bidena bar, oso gertutasun handiko kultura da. Hemen gaude, gubiok distantzia txikiak dira eta distantzia soziala ere, naiz eta metro erdi eduki, posible da miresten dituzun edo miresten nituen eta ditudan idazleekin elkartzea. Durangon, Ean, edabideetan, eta horrek beti, ez dakit, zirrara berezi bat eman dit, ez da, miresten dut literaturaren lana, novela bat idaztea ez da lan makala, eta, zorionez literaturak badauka alde sozial hori, ez da, honenean eta txarrenean ere, baina niretzat ez da txarra izan. Oso engiot, eta, nik kanpotik nentorren, ez da, baina oso ongi etorria sentitu izan naiz beti. Hizkuntzaz ari garela, poesia ere itzuli duzu, Simborska eta beste batzuk. Nola itzultzen da poesia? Atrebimendu handiz. Iruditzen zait, hain zaila. Eta, etxipenarako bidaia da azken finean, ez da. Ni amateur hutsa naiz. Kontu literario guztietan, baina miresten ditudan poema eta poeta horiek euskarara ere ekarri nahi nituen, ezta? Alde batetik ikasteko, oso ariketa ederra da. Eta bilatzen dudana, oraindik naiz eta poesia gutxi idatzi, itzulpenak beti egiten ditut ariketa gisa, bilatzen dut, nik ez dut sinisten itzulpen literalean, eta bilatzen dudana da nolabait, ez dakit, jatorrizko poemak duen energia edo aldartea edo mikroaldaketa hori. Poema guztiek, niretzat funtzionatzen diren poemaek nolabait eragiten dute zerbait jasotzen duen pertsona horretan, ez da? Dela poza, dela tristura, edozein emozio. Orduan, emozio hori da bilatu behar dudana, bigarren hezkuntzak dituen baliabideekin. Nolabait izateko poesia horren esentzia atera eta beste hizkuntza batean berridatzi, ez? Bai. Ezin da... Idatzita edo markatuta ez dagoen esentzia bat, irakurle bakoitzak bere moduan ulertzen du. Baina abentura hori oso erakargarria izaten da. Eta itzultzea ere, iruditzen zait, bai poesia eta bai edo zer gauzan, ikusten dut,
idazten ikasteko modu oso polita da eta aberatsa da, ez? Bai, behartzen dizu, tailerrean poema hori ondo zintzilikatzen eta disekzioa eginez, eta horrekin zer egiten duzu, agian zer ikusirik ez duen beste registro batian, ez da? Zuroren lanak ere, edo lanen bat itzuli duzu, aditua zara, horretan zer ematen dizu, edo zure lanean, eta, bere... Hori bai, konfinamenduan aditu bat, Henri Bizoro. Niretzat izan zen bizitza osorako maitasun historia bat, da agortezina den idazle erraldoi bat. Oraindik, ez dakit, emateko asko duen idazle bat, ezta? Eman dit konpainia, eta hori ez da gutxi, ezta? Eta polita da nolabait, idazle kutxun bat edukitzea. Ze normalean, benetako literaturak ez du mugarik. Zenbat eta gehiago sakondu, orduan eta gauza gehiago ateratzen duzu meategi horretatik, ezta? Agian gauza horiek ez dira zororenak, baizik eta gure bizimoduaren ekiko lotuak, ezta? Baina, izan da nire pareta, ezta? Frontoian, behar duzu pareta bat, ezta? Jolasteko. Hor natura, ez? Naturaren garrantzia horrek nola eragin dizu ere? Bai, pareta erabiltzen dut moduan horregatik. Ez berak esan zuen guztiarekin bat natorrelako. Ni ustez agian erantzun guztietan ez zuen asmatu, baina bai galdera guztietan. Eta berak egin zituen galderak niretzat oraindik ere oso hil eta bizikoak dira, ezta? Eta hori ikusi dut, adibidez, konfinamendu garaian. Justu udaberrian harrapatu gaitu, eta inoiz ez dut udaberria hain presente eduki, ezta? Hain gauza niminoetan gainera. Ni uste jende askok, ez? Txoriak, ezta? Hirian egon eta txoriak entzute ditut, eta jende asko naturarekin zuen aurretik, zuen harremana, pixkat. Bai, eta harreman horretan noski zero izan zen aitzindari bat, eta sakon, bidai horretan sakon sartu zen pertsona bat, bai. Gauza asko egiten dituzu, besteak beste... Gehiegi, esango nuke, bai. Besteak beste, badakite kale irakurraldiak bultzatzen dituzula. Hernani, zer da, zer egiten duzu? Ez nik bakarrik, horretan partaide hutsa naiz, eta gainera kolektibo bezala jardun dugu eta jardungo dugu. Baina, esan nizuna, poesia ez da niretzat gauza bakarti entzat. Orduan, poesiaren inguruan ondo pasatzea da gure helburua, baina baita ere, agian ponposo xamar aterako da, baina poesia gizarteratzea, kaleratzea, ezta? Poesia ez da bizi liburutegietan bakarrik edo kulturetxetan. Beraz, nahi genuen espazio publikoa ikusarazi, nolabait okupatu literaturarekin. Zentzu oso zabalean ez da bakarrik poesia egiten duguna. Eta, funtsean, uste dut 4 urte daramatzagula, eta urtean bitan sortzen dugu gai baten inguruan irakurraldi bat. Eta nolabait asmatu dugu modua da oso partartzailea. Ez dago liderrik eta auzolan moduan testuak biltzen ditugu, batzuk beti ere euskaraz, batzuk itzuliak, beste batzuk jatorrizkoak, guk egindakoak edo klasikoak. Eta bilatzen dugu musikarekin nahazten dugu, paisaiarekin nahazten dugu, eta 2 ordu pasatzeko, lagunekin ondo pasatzeko evento bat sortzen dugu, zero baliabidekin, bakarrik gogoz eta pasioz.
poesiak badauka bentaja hori, askotan novela batekin konparatu, ez ipuinekin, eta bentaja hori zuzeneko jendea aurreko ekitaldiak antolatzeko, formatoa beti poesiak ematen dizu aukera gehiago, egiteko. Bai, idatzia daukat hori da generorik eramangarriena, aforismoarekin batera agian. Oso ondo bidaiatzen da, poema bat bihurtu daiteke marrazki, performance, ez dakit txio, bideo, oso erraza salto egiten du euskarri batetik bestera, orduan transmedia da poesia. Bai. Eta izan da beti, Homeron garaian bazan. Bai, konfinamenduan uste dut poesia tailer bat eta guzti eman duzula, edo? Emanez, nolabait eraldatu genuen, nik Gipuzkoako kampusean lan egiten dut, eta kultura arloko ikastaro batzuk antolatzen ditugu urtero, ezta? Horien tartean klasiko bat da poesia tailerra, urte askoan Carmelo Iribarren izan zen gaztelaniazko irakaslea, orain Peio Txoteko dabil euskaraz, baina hau bitxia da, baina zaila da jendea erakartzea aurrez aurreko tailer batera, ezta? Baina, eta aurten harrapatu gintuen justu erdian, ezta? Carmelo eta gero etorri da poeta gazte bat, Ziara Nuño, Errenterian bizi dena, eta tailer hori hasi zen aurrez aurre, baina erdian itxialdia, ezta? Eta zer egin horren aurrean? Erabaki genuen salto egingo genuela eta online irakaskuntzara egin izan dugun bezala, ezta? Baina erabaki genuen, zabaldu dezagun, eta emaitza izan zen oso interesgarria, 40 lagun baino gehiago izena eman zuten, eta konturatu ginen bazegoela behar bat, ezta? Denok norbere zuloan bere etxean sartuta, konektatzeko poesiaren bitartez, agian horregatik hain baliabide hain simplea da azken finean, ezta? Hitza eta soinua, oso arrakastatsua izan zen, eta maiatzera arte, ekainean bukatu zen, jarraitu genuen, denon artean esperientzia hori online edukitzen, ezta? Eta izan da irakaskuntza, ezta? Nik presentzialtasunaren aldekoa naiz, eta beti kultura lotzen dut horrekin, ezta? Baina ez du zertan, hori ere ikasi dut konfinamenduan. Antonio Casado da Rocha Errenterian jaioa da 1970ean. Filosofoa eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da. Bioetikan espezializatua eta Henri David Thoreauren bizitzan eta filosofian aditua. Hain zuzen, hari buruzko zenbait saiakera idatzi ditu. Saiakerak ez ezik, poesia ere idatzi du. Poesia eta filosofia zertan bereizten diren galdetuta, Casado da Rochak dio filosofia galderetatik abiatzen dela, eta erantzuna galdera hobeak direla. Poesia berriz, besteekin konektatzeko bidea da harentzat. Gainera, unea ulertzeko balio du poesiak. Hori adibidez, garbi geratu zen konfinamenduan Casado da Rocharen iritziz. 3 poesia liburu argitaratu ditu. Esku eskerraz, Islandiera ikasten eta letraz letra. Buktegiko aurkezpenean dioenez, informal xamarra bada ere, soneto batean italiarako bidaia bat kabitzen da. Letren kombinatoriari esker, norberaren esperientzia izendatzeko manera berriak asmatzen ditugu, tradizioak eta berrikuntzak ekarritako doinuan bidez edatzeko. Behar dugun guztia dugu hemen eta soberan. Islandiaren kasuan frogatu den bezala, literaturaren eta musikaren babeslerik handienak, euria, haizea eta elurra izan daitezke. Jose Luis Padronek Islandiera ikasten liburuari egindako kritikan berriz, hauxe zioen. Antonio Casadok asko du ikasteko, beti dago prest inguruko pertsonengandik eta egoeretatik ikasteko, eta asko du erakusteko. Beti hartu du ikasitakoa besteoi erakusteko astia, baina leziorik emateko asmorik gabe. Ahoz naiz idatziz eta hainbat hizkuntzatan. EHUko ikertzaile jarduenean, Euskadi Irratirako kolaboratzen,
blogean, edo aurretik gazteleraz eta inglesez idatzetako haren liburuek eta euskarazko bigarren horrek frogatzen duenez. Eta bai, geroztik ikasi eta irakatsi biak egiten ditu. Horren erakusgarri dira Hernaniko kale irakurraldiak. Pintxopotea eta bertsopotearen pare, poesiak gizarteratzen du Hernaniko eta Hernania Arturiko talde batek. Saioak gai jakin baten inguruan txirikordatzen dira. Epilogoa, ura, fabrikak, lapurreta, eta gaiarekin lotutako geldialdietan poesia errezitatzen dute kideek. Haien inguruan dabiltzanak, ezustean narrapatuz bide batez. Saio horien bultzatzaile eta partaide da Casado da Rocha. Beraz, babirudi aurkitu duela, poesia berak ulertzen duen bezala erabiltzeko. Besteekin konektatzeko tresna gisa alegia. Eta nola irakasten da poesia? Nolakoa da poesia tailer bat, zer egiten da? Online edo aurrez aurre? Bueno, aurrez aurre berdin da. Nola lantzen duzu? Eredu klasikoa, bai aurrez aurre, bai online da, nolabait elkarri erakurri eta elkarri kritikatu, eta beti egon behar du dinamizatzaile bat, arduradun edo eskarmentudun pertsona bat, nolabait, guk bidaia baten moduan planteatu genuen, eta batez ere hain berria izanek eta nahi genuen tailer horrek edukitzea helburu gisa gertatzen ari zitzaigun hori nolabait ulertzea. Denok den pixka bat jokoz kanpo, ezta? Eta poesiak balio du horretarako. Ez da kasualitatea adibidez katastrofe baten aurrean edo ez dakit, desgrazia bat gertatzen denean, jendeak poesiara jotzen du, ezta? Zergatik? Horrekin lan egin genuen eta erabaki genuen lehenengo pausua ez izatea idaztea, baizik eta entzutea. Askotan azkarregi, eta batek esan bezala poesia gauza geldoa da, ezta? Orduan, konfinamenduak geldiarazi zigun, eta aprobetxatu genuen hori, pixka bat, jarraitzeko horrekin, pertzepzio arraro horretan geratzea, eta orduan entzutea. Adibidez hori, natura behatzea arreta handiz edo etxean genituen eta ditugun pertsonak entzutea. Belaunaldi berriak ikasleak ziren, ez da gazteak edo denetarik? Unibertsitate edakuntzan normalean publikoa ez da bakarrik ikasleak. Badira, baina saiatzen gara unibertsitatea gizarteratzen, ez da? Orduan izan zen, belaunaldien arteko elkarketa oso jende gaztea egon zen. Baina baita ere erretiro hartuta zeuden pertsonak eta denontzat oso berria. Askotan pentsatu dezakegu, poesia, gazteen artean poesiak, edo gazteek ez dutela gustuko edo, baina egia da, eta lehen aipatu dituzu ere internet eta badaudela hor ere poeta gazte batzuk eta audientzia handikoak, hau da, jende asko, jarraitzari asko dituztenak eta poeta direnak. Eta ez dira lotzen beti adibidez, ez dakit, kultura literario batekin, adibidez gure tailerrean izena eman zuten batzuk, adibidez irakasle bat, ingenieritzan lan egiten zuena. Eta beraz zientzialaria zen. Beste bat, fisikaria. Beraz, poesia hain da malgua, nolabait ez da bizi bakarrik letren fakultateetan edo filosofia fakultatetan, zorionez. Transversala. Bai, guztiz, bai. Zorionez. Bai, ez da arte masibo bat, esango nuke, baina bai oso abila da zirrikutuetan sartzen. Ikasleak aipatu duzu, filosofia ikaslea zara, zer nolako gazteak gerturatzen dira filosofia ikastera gaur egun? Gazte ausartak, gazte eroak, Jose Azurmendik esango lukeen bezala, eta oso denetatik egia esan. Nik adibidez, erabaki nuen filosofia, aukeratu nuen filosofia, aukera ezinik nengoelako zientzien eta arteen artean. Eta orduan, mundu ezberdinen arteko zubiak eraikitzen dituelako filosofia. Ez da bakarrik letren asunto bat edo zientzien asunto bat. Horregatik oso formazio orokorra da. Eta agian, hain aldakorra den mundu batean, ez da gauza txarra.
gogoa zabalik edukitzea, ezta, eta aldaketarako prest egotea. Eta aldiz hezkuntza sisteman ia lekurik gero eta leku gutxiago daukan. Bueno, ez gaude horren gaizki, nik egia zen azken urteotan agian krisi garaiak izan direlako, baina igoera bat somatu dut. Ez, gure erronka da bakarrik, da filosofia ez lotzea bakarrik hezkuntza sistemarekin, ezta? Filosofia ikas daiteke idazlea izateko edo enpresa munduan lan egiteko, ez bakarrik filosofia irakaslea izateko. Hori da, nik nolabait kaleratu nahi dudan mezua, egia da, gure egresatuen artean bakarrik eren bat bukatzen da hezkuntza sisteman. Gainontzekoak, gehienak, oso lanbide ezberdinak eta izaten dituzte. Esan nahi nuen hezkuntza sisteman, orokorrean, hau da, gaztetxo ikastolan edo eskolan, nola askotan... Baina hori gure errua da. Filosofia ez baduzu maite irakasle txarra izan duzulako. Bai, hori da. Dudarik gabe. Zertan ari zara orain, gauza askotan esan dugu, baina idazten ari zara... Oso gutxi. Bai, azken urteotan pixka bat indar guztia jarri dut unibertsitatean, eta oso pozik gainera zen nolabait literatura irakurraldiak antolatu ditut kampusean, eta lagunekin herrian ere bai, eta erakusketak eta tailerrak, beraz, nire ustez, beste batzuen testuak, poemak, ipuinak edo ari gara nolabait elkarrekin sortzen. Ni ez naiz idazle bezala oso aktibo, azken bolada honetan, baina sorkuntzan nago, hori sentitzen dut, ezta? Sorkuntza egiteko jende asko beharrezkoa da. Eta idazten duena edo azkenian, liburuaren azalean izen bat dago, ezta? Baina atzean jende asko dago. Behar dugu ekosistema bizi bat. Gero idazleak, artistak izan daitezen euskaraz. Baina horretarako eraiki behar ditugu, unibertsitateak, eskolak, herriak, nun literaturak, arteak espazio bat duen. Leire Bilbao poeta elkarrizketatu behar duzu, eta nahi nizuke galdera bat bidaltzea, nire partez berarentzako, ez? Gustu handiz. Galdetu nahiko nioke, bera ondarrutarra da, itsasoa aukidu txikitatik hor aurrean, uste dut Durangon bizi dela, itsasotik urrun, ez oso urrun, baina ez dago itsasertzean. Suposatzen dut ere konfinamendua hor egongo, konfinamenduan zehar hor egongo zala. Nola sentitzen da itsasotik hain urrun, eta itsasoak, hori da galdera azken finean, itsasoa zer da berarentzat? Zer garrantzi du, zer esan nahi duen, itsasoa zer den berarentzat, hori da galdera. Jasoko dut, eta jasotzen dut, eta botako dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, plazer bat izan da. Esan bezala, hurrengo solasaldia Leire Bilbaorekin egingo dugu, beraz, laizter arte.